hombres, a todos vosotros me dirijo, a los paseantes, hogareños o huelguistas, ya seáis casados o solteros, a los niños, promesa de este pueblo, también a los ancianos que con creces cumplieron lo prometido. A todos vosotros os saber, puesto que responsabilidad de la banda es evitar el pregón, que van a dar comienzo a las fiestas. Y de acuerdo a la tradición, serían los tambores. Los gigantes vendrán y misteriosos cabezudos golpearán con sus sacos, culos y muslos. Que seres mitológicos y fantásticos se adueñarán de nuestras calles. Sonarán alegres melodías y libremente danzaremos hasta que aguanten los huesos. Así, con respeto y armonía, sigamos la tradición que desde aquí nos ha traído y juzga por lo vivido, a buen sitio nos llevará. ¡Gora Legazpi! Aixo legazpiar, gazteta heldu, kanpotareta etxego, gaur jai kolorez jantzita gatoz, beharrezko bat arteko. 2017ko santitutzaia hasteko, balkoiondara etorri gara, pregoia aireratzeko. Mendeka herria gure bandak, bada zerbait ospatzeko, garaiatako doinuak orain, gogo handiz berritzeko. Kalerik kale goaz soinuaz, zuei gozarazteko, garaia dugu gure jaietan, ganoraz disfrutatzeko. ¡Gora Sartiku jaiak! Una miradita, Prentxaurreko batzutan finaleko bigarrenan Antxon alebinetan bestea, falta da. eta txapeldunak Oier Ibarluzea, bagoaz azkeneko kategorikin infantilak. Eskerrik asko danor, parteziagatik.
Bueno, fuera.
Ustedes no gustua. Gustu hori zabalago. Lasai, egingo dugu plan. Nik esatzen
Aizkolarekin hasi behar dugu, aizkora saio guztiak binaka izango da txandali durren. Eta hor da de, Zegamarra lanean sartuta. Minutu eta 45. Plazan puska botako ondo erratu du, sartu gorputzean. Hor da, kolpe bat eta 200 kilo. Zazpigarrena, 40 azpitik. 8garrena, 28. 12 erdie. Año baino segundo bat gehiago, 34, 12 erdie. Noiz hartuko zai. Hor da, 11 segundu. 16 segunduko aldea, buelta hartzen lan horretan, 16 segundu zer dira ba? Zazpigarrena, minutu bat eta Azenola aldeko kortea, batzuk estu damaki barrura, bestek zabaletik. Amatxo izan duzun, laugarren honetan erreferentzia hartzen dugun egurrari erreparatuz, ia egur erdiaren aldea, gutxixo. Laugarren kortean, 6 kortera dijo. Jokua, aginarra jokako dio ni. Txakolina, nina parran alde. Azen olako. Horaka, amala minutu eta noi segundu. Barren año. Ganengoan ba, ezkiuko kirolarik horrela ba, benetako kontua. Maixoa. Bojerroita ba, albaine, iopa! Horretik ere, harria, gerrira, ekarri, gora, eta honen bestez ba.
guzti hauengatik, aurtengo Olaria saria Lasalle Legazpi Eskubaloia taldearena da. Zorionak eta eskerrik asko egiten duzuen lanagatik. Volver a agradecer a la Villa de Legazpi por el reconocimiento que hoy se da al trabajo realizado durante estos 50 años y al reto que empiezo a escuchar entre susurros que nos emite el premio Olaria, ahora hasta las bodas de diamante. Aupa Lasalle Legazpi Eskubaloi taldera, hoberena etortzear dago. Estrellakin, Iñaki Aldalo Rindiokin, Naia Lasa Txokolatekin eta Gorka Ruiz Tarantokin. Txalo be bat, mesedez. Jalako. Y el
Eskerrik asko eta hurrengo arte. Txalo beroa! Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna
eta Espiritu Santuaren batasuna izan Hainbeste minan sartu eta ubakalik esan dago beste. Hau madarikazio bat da jainkoaren zigorra bota. Eguno, zer da hemen
gertatutakoa? Igandean lan egin zuten eta begira. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Hau mirari bat da. Hemendik aurrera. Maiatzaren 3 ez da lanik egingo eta Legazpiko jai nagusiak ospatuko dituzu. Legazpiko historia zati bat duzue, zizandako akatsak barka itzazue. Lai, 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 barka itzazue. Lai, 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 barka itzazue. Eskerrik asko den oieritzak kanpotan, ondo pasatzazuen gazte eta zan. Lai, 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 gazte eta zan. Lai, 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 gazte eta zan. Ez nuen uste Antxon maitea, hain pesimista zinenik. Batzutan goibel sentitzen banaiz, edo momentu tristean. Bertan bakea Zau betetzea ez da oso erreza, hemen dauden gehienek daukate estresa. Verónica, venga, estilo.